Lehengo egunean egon nintzen Gernikako frontoian. Leioak ikusirik hangoian, pentsatzen dut gure gauza galdu zela sasoian. Bart entzun nion bati, euskal kuzinaren gainean mintzatzen, nola arrautzak jarri behar diren sukaldearen azpian. Nire gainean zerua, nire azpian lurra. Nire gainean ez dute hitzik egiten, baina kentzen dute hautsa nire azpitik iruntzi batekin. Eta orain, Jurgi Oteitzari esan behar diotegia. Errusinolaren kantuak nire arima bakez betetzen du. Ura entzuten dudanean, melodia atsegin bat sortutzen zait barnean. Errusinolaren kantuak gogora ekarten dit nire amaren sabelean gozatzen nuen naretasuna. Itxasoaren uinetan embarkatuko banintz, enintzake mundu ederrago batetik navegatuko inola. Nazareteko Jesus etzen navegatu 9 hilabete haietan kontentago. Mundua ederra da, errusinolaren kantua baino ederragoa. Nervioneko ibarrean, udazkeneko arratsetan, pinudiek arimari ematen diote mosutxu luze bat. Negar egin nahi balukete bezala, iluntasun argi batez betetzen dira.